Ja, amaika zuaiz daude, orduan amaika talde zaudete. Horiz jantzita dauden nabek lorezainari, herriko lorezainak eta behar lagunduko izuet, erakutsiko izuet arbola nola landatzen da. Arbola nahiko handia dira, aran japoniarrak dira, hauek lore pila bat botatzen dute eta gero asto gorriak gelditzen da. Orduan egingo dugu hor dagoen tarteko kali hortan, gero zuek ere aldatuta hemendikan hilabete batutara bisitatzea etorri eta ikusteko. Bale, orduan ja gelditzen zaigu hemen lurra botatzea. Iepu nahi. Gaur hau. Hola, posoi palita. Hola. Irupa, hartzen duzu horrela, Hori meia. Hombre, zuretzako hartu, ez hartu ondar pila bat zati hartzen bada zute eta bota. Eta bete. Eta besteak ezaten Ba, filmatu, eta denak bota ondarra. Bota bi, hori gero. Dena zaudete, lurra botatzen? Andoni, jautze gara? Norbait nahi dukala. Kaixo. Zuek urretako ikasle zate, bosgarren mailakoak. Eta gaur ikusten da, zuhaitza landatu dezuela. Nola indezue, pixkata azalduko zenukete? Sartu dugu barruan, eta gero barruan, eta horrekatu imar genuen. Airerik ez galditzeko zapaldu imar genuen hankatu. Eta gero bukaera erratza pasa dugu. Erratza pasatan, txukundu ingurua. Eta horrekatzeko. Orain ureztatu egin behar dugu. Baina ureztatu. Ekartzen dituztenean mangera. Eta taldean inaldezue? Landaketa? Zer zuhaitz mota de badakezue? Zendan? Zer zuhaitz mota dan? Moniarra, bai. Eta ureztatu beharko da, tarteka edo, ez? Bai. Torreko zate, zaintzea edo? Noizikan benetan? Ustea. Zarki.